Nafarroak koronavirusaren 136 kasu positibo berri zenbatu ditu asteazkenean, bi azken hilabetetako zifra apalena. Gaurkoan positibo tasa 6,6 dago. Gobernuak 2020ko Nafarroko urrezko domina eman die langile sanitario eta soziosanitarioei. Nafarroko gobernuak 85,5 milioi emango dizkie datozen 4 urteetan toki erakundei, oinarrizko gizarte zerbitzuak finantzatzeko. Salgai daude Pamplon UP bonu berriak 130ko deskontuarekin erosializateko abenduaren 13 bitarte 500 establezimendu baino gehiagotan. Lan egiteko edota ikasteko kartzelatik ateratzeko aukera izanen dute Jon Ander Koop eta Julen Goikoetxea Alsasuko auziko bi gazteak. Volkswagen Landabengo lantegia itxiko du azaroaren 20 eta 23an motor eta kaixa faltagatik eta litekena da abenduaren 4an ere ixtea. 16 adituk bizikidetzaren eta giza eskubideen arloko erronkei buruz eztabaidatuko de 3 webgunetan eta lan saio batean. Bortziretako noblei buruzko liburua argitaratu da kaparatasunaren inguruko 350 auzi biltzen dituena. Iruñeko udalak hiri artisten 55 proposamen jaso ditu 18 emakumenak hiriko espazio publikoak bizi berritzeko erabiliko den erregistro berrian txertatuak izateko. Azaroaren 20an abiatuko da Euskaraldi ariketa sozialaren 2. edizioa aho bizi edo belarri prest roletan parte hartuko dute 15 egunez milaka euskaltzalek. Zinema iraunkorraren zikloaren barne ikatzaren alde iluna geltokin ostiralean arratsaldeko 7:00. Hitzaldi performance Rodrigo Cuevas folk asaldatzailea Nafarroko museoan zuzeneko emisioan ostiralean arratsaldeko 7:00. Haurtzaroaren nazioarteko egunean ehungintza tailerra Mendillorriko Zibiboxan ostiralean arratsaldeko 4:00 6:00. Asteazkenean Nafarroan 2065 PCR eta antigenoen testak egin ondoren, 6,6 positiboa eman zuten, hau da, 136 koronavirus kasu berri azaleratu dira. Oraingoan Lizarran atzeman dira 9 kasu, Kaskante herrian 8 kutsatze berrirekin, Barainain 7 positiborekin, Zintruenigo 6 kasurekin eta Berriozarren, Arrosadian eta Faian bakoitzean 5 kasurekin. Bestetik aipatu ere sare publiko eta itunduetako haur eta lehen hezkuntzako zikloetako 201 ikasle ikastetxetara itzuli direla eta aurrez aurreko hezkuntzarekin jarraitu ahal izango dute konfinamentua amaitu ondoren. Nafarroan konfinatutako haur eta lehen hezkuntzako ikasleak guztikoaren 1,62 dira. Nafarroko gobernuak atzoko bilkuran foru dekretu bat onartu du Nafarroko urrezko domina 2020 emateko osasun arloko langilei eta langile soziosanitarioei, koronavirusaren pandemian izan duten jarreraregatik. Arreta handiz eurentzako eta euren familientzako arriskuari aurre eginez eta oso baldintza txarretan ardura eta esfortzu handiarekin lan egin dute. Foru erkidegoko kondekoraziorik handiena da sari hau. Hari buruzko dekretuak dionez 2020an Nafarroa Espainiako beste lurraldeak eta munduko beste nazioa bezala gure aroan parekorik ez duen pandemia jasaten ari da. Lehenbiziko kasuak urteko lehen hilabetetan gertatu ziren eta denbora laburrean ugaritu eta gizarteak oso neurri zorrotzak onartu behar izan zituen baita konfinamentu ere, gaitz berriari aurre egiteko. Testuak gehitzen duenez, uneotan 2. kutsatze olatu gogor bati buru egiten ari gatzaizkio eta oraindik luze itxaron beharko dugu gertakari latz hau bukatutzat eman arte. Nafarroko gobernuak nabarmendu du denbora honetan, lehendabiziko hilabetetatik oraintxe arte, osasungintzako eta arlo soziosanitarioko langileak bihurtu direla beste inorrez bezala gaixotasun horren aurkako borrokaren ikur. Gaixoi lehen lerroan eskainiriko arreta sakrifikatua beraiek ere gaitzaz kutsatu eta beren inguruan zabaltzeko arriskuaren aintzinean agerturiko jarrera oraindik ere irauten duten kondizio oso gogorretan izaniko ardura eta eginiko ahalegina beren ohiko lana baita gure komunitate osoaren osasunaren bermea. Maria Txibite lehendakariak emanen du saria osasun protokoloek eskatzen dituzten baldintzei egokituriko ekitaldi batean.
datorren abenduaren 3an Nafarroko egunarekin bat. Oroitarazi beharra dago Foru Gobernuak azaroaren 11an izan zuela epaimahaiaren 3 proposamenen berri. Osasungintzako eta arlo soziosanitarioko langileak, Osasuna futbol taldea eta Plaza de la Cruz institutoa. 3. urtez jarraian herritar orok proposa ditzakete norberanen edo entitate baten izenean. Nafarroak ematen duen sari gorena jasotzeko hautagaitzak. Sari horren bidez aitortza egiten zaie gizartea hobetzeko balio demokratikoa finkatzeko eta foru erkidegoaren irudia kanpora zabaltzeko ekarpen egiteagatik nabarmendu diren personei, erakundei, entitatei eta kolektiboei. Gobernuak saritzea erabaki duen hautagaitza AFAPNA sindikatuak aurkeztu zuen. Saria emateko eskaria egin zuten Covidaren pandemian eskiniriko arreta sakrifikatuagatik eta beren ohiko lanagatik ura baita gure komunitate osoaren osasunaren bermea. Nafarroko Gobernuak atzoko bilkuran eskubide sozialetako departamentuaren eta oinarrizko gizarte zerbitzuen titular diren toki erakundeen arteko finantziazio hitzarmenak onartu ditu 2020rako eta datozen 3 urtetara eta guztira 85.572.916 euro dira. Proposamena uztailaren 15ko foru dekretuaren barnean kokatzen da. Horren bitartez, oinarrizko gizarte zerbitzuek garatu beharreko oinarrizko programak naiz finantzatzeko sistema berria arautzen dira. Eta 2013az geroztik indarrean den aurreko araudia ere eguneratzen du. Gobernu akordio honen bitartez 5 milioi euro baino gehiago gehituko dira 2020ko eta 2021ko hitzarmenetarako bideratutako aurrekontuan. Urren ez urren, eta beste 2 milioi euro gehiago 2022 eta 2023 urteetarako. Zehazki 2020an toki erakundek 20.023.256 euro izango dituzte eta horietatik 8.941.000 euro jaso dituzte jada. Horrek esan nahi du hitzarmenak oro har 138 gehitu direla eta erlatiboki 17,5 kontuan hartuta honako deialdi hauen bidez lortutako finantzaketa gehigarria. Hau da, babestutako enplegu soziala, droga mendekotasunaren foru plana eta larrialdiko laguntzak 2019an 2.541.000 eurora iritsi ziren. Gobernu bilkuraren ondorengo prentsaurrekoan eskubide sozialetako kontseilaria den Mari Carmen Maeztuk azaldu du finantzaketa sistema berria zuzenagoa dela eta oinarrizko gizarte zerbitzu guztietan gutxiengo batzuk bermatzen dituela oinarrizko zona bakoitzaren premia espezifikoak kontuan hartuta. Nafarroko Gobernuaren eta toki erakunden arteko akordioak gauzatzeko hainbat urtetarako hitzarmenak sinatuko dira eta ekarpenaren zenbatekoa urtero kalkulatuko da. Prozedura berriari esker gizarte zerbitzuen finantzaketak eta lanak egonkortasun handiago izango dute, haien funtsen zati bat urteko deialdien mende ez egoteagatik aitortu du Maeztu kontseilariak. Iruñeko udalak Pamplonup gora Iruñeko negozio bonuak salgai jarri ditu 30% deskontuarekin erosi ahal izateko. Abenduaren 13ra bitarte erosi eta erabiltzen ahalko dira. Kanpainaren bigarren edizionetan erosketa webikoitza pamplonup.es webgunearen bidez eta 912 22 debaldezko telefonoren bidez egiten ahalko da. Gainera, parte hartzen duten establizimentuak sektore berrietara zabaldu dira, hala nola elikadura saltokietara, akademietara edo jolas eta kultura zerbitzuetara. Zeinak batu eginen baitzaizkie hainbat esparrutako establizimenduei, ostalaritzari eta beste zerbitzu batzuei. Une honetan 489 establezimenduk eman dute ongi izena. Kopuru horrek gora egin lezake bat egiteko aurkeztutako agirietan hutsegiteren bat zuzentzen ari direnekin. 100 baino gehiago dira, guztira 670 establezimenduk egin dute atxikimendu eskaera. Beste berritasun bat da 18 urtetik gorakoek gehienez ere 25 bonu eskura ditzaketela, lehenengo edizioan 5 eskura zitezken. Ez da beharrezkoa izanen Iruñan erroldatuta egotea erosketa egiteko. Bonu bakoitzak berriz ere 14 euro balioko du eta haiekin 20 euroren erosketak egiten ahalko dira. Hortaz, gainerako 6 euroak udalaren diru laguntza izanen dira. Diru laguntza batenez abenduaren 31 baino lehen itxi behar du
Da ura ematea beti ere aldez aurretik nahi eta nahiez izepedatuta. Hori dela eta kanpaina abenduaren 13an itxiko da jendearentzat. Hala establezimenduek 2 aste izanen dituzte dokumentazioa aurkezteko eta udalak dagozkion ordainketak egiteko. Ana Elizalde Gobernu Estrategiko Merkataritza eta Turismo Zinegotzi ordezkariak prentsaurrekoan azaldu duenez. Aurkezpenean ere honako hauek izan dira Maria Jesus Alonso Ensanche, area komertzialeko kudeatzailea Juan Mari Idoate Nafarroko Ostalaritza Enpresarien Elkarteko lehendakariordea eta Beatriz Uarde Nafarroko Ostalaritza Enpresa Txikien Elkarteko idazkari orokorra. Lan egiteko edota ikasteko gartzelatik ateratzeko aukera izanen dute Jon Ander Kob eta Julen Goikoetxe Alsasuko auziko 2 gazteek. Baimen hori onartu die Auzitegi Nazionalak, baina 2. graduan jarraituko dute Zaballako espetxean. Jose Luis Castro epaileak aplikatu die 1.2 artikulua espetxean duten jarrera ona hartu du kontuan epaileak eta delitua berriz egiteko arrisku txikia dela ere aipatu du. Volkswagen Landabengo lantegia itxiko dute azaroaren 20 eta 23an motor eta kaxa faltagatik eta litekena da abenduaren 4an ere ixtea. Arrazoi berarengatik. Hori guztia koronavirusko pandemiak eragindako hornidura arazoak direla medio. Lantegiko zuzendaritzak egun hoietarako lan erregulazio espedientea aktibatuko duela jakinarazi die sindikatuei. Espediente hau 2018an sinatutakoaren luzapen bada, aurtengo apirileko ertean berretsia langile guztiek egun hoiek kobratzea ahalbidetzen duena. Volkswagen enpresako aukera emango die langilei banan erabaki dezaten kobratuko duten ala ez bakoitzaren aukeraren arabera, soldataren eta aintzinetasunaren. 100% kobratzen da eta ez die aparteko ordainsariei eta oporrei eragiten sindikatutako iturriek azaldu dutenez. Gainera 2021an aurreikusten diren arazoei begira enpresak proposamen bat egin du. ERTE hori 2021eko ekainaren 30 arte luzatzeko eta beraz konsultaldi berri bat irekiko da gai hori aztertzeko. Hainbat erakunde eta unibertsitateko 16 adituk parte hartuko dute azaroaren 23tik 27 bitartean online egingo diren bizikidetzaren eta giza eskubideen lehen jardunaldietan. Bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiak antolatzen ditu jardunaldiak eta hoien helburua nazioarteko, estatuko eta Nafarroko eskualde mailako giza eskubideen eta bizikidetzaren inguruko erronkak identifikatzea eta hauei buruz kontzientzia hartzea da. Interesa duen edonork izena eman eta parte har dezakete, azaroaren 19 arte saio guztiak webinar formatoan 10etan hasiko dira eta ordu eta erdiko iraupena izango dute. Lehendabiziko saioa bizikidetzaren eta giza eskubideen politikak izenekoa da. Globalizaziotik ikasitakoak Maria Txibite Nafarroko Gobernuko lehendakariaren partaidetza hartuko du eta bizikidetzarako edo giza eskubideen errespeturako politiken ezarpenarekin lotura estua duten nazioarteko agendako gaiak aztertuko ditu. Iñaki Garrido Jerobi eta Carlos Rilobajeriko historialariek egindako bortzirietako nobilarioa, noblezia kaparetasuna eta odolgarbitasuna egiaztatzeko frogantzak 16. mendeak argitalpenean bortzirietako 5 hiribilduren iragan historikoa aztertzen da bertako 350 kaparetasunen eta urkitutako odolezko filiazioen ikerketaren bitartez. Nafarroko Errege Artxibo Orokorrean egileek eta Felix Segurak artxiboko atalburuak aurkeztu dute liburua eta Nafarroko Gobernuko kulturako zuzendaritza nagusia Bianako Printzia erakundearen eta Bortziretako herrietako Arantza Bera, Etxalar, Igantzi eta Lesaka udalen artean argitaratu dute. Halaber, Kike Diez Deulzurunek parte hartu du hitzaurreraren eta sarrerako horrien itzulpena eginez. Argitalpenaren bitartez egileen asmoa da Nafarroko Erresuma Zaharreko bortziretan errotutako abizinen ondorengoi lekuan agertzen diren uneko albisten eta haien arbasoen goraberen berri ematea. Haien abizenak eta ezkutuak dituztenenak. Horretarako 1515tik aurrera eta 3 mende baino gehiagotan izabedutako espedienteak ikertu dituzte bati bat Nafarroko Artxibo Orokorrean kokatutakoak. Argitalpenak 880 orrialde ditu eta 500 ale argitaratu dira. 18 euroren truke eros daiteke Nafarroko Gobernuaren argitalpenen dendan Iruñako Navas de Tolosa kalean
eta liburu dendetan. Iruñeko udalak hiri artisten 45 proposamen jaso ditu erregistro berri batean sartuak izan daitezen eta bertara joko du hiriko hainbat espazio publiko bizi berritzeko. 45 proposamen horietatik 18 emakumeek sustatu dituzte eta batzuk artista individualenak dira eta beste batzuk kolektiboek sortuak. Batzorde batek proiektuen kalitate artistikoa baloratuko du eta espazio bakoitzera ondoen egokitzen den arte mota aukeratuko du. Deialdi publikoa kulturako alorrak abiatu zuen pasaden ostiralan zuen lanak aurkezteko azken eguna eta zuzenduta zegoen Nafarroan jaio eta edo bizi diren 18 urtetik gorako artistei edo hiri artisten kolektiboei, grafitigilei, muragilei eta ilustratzailei. Ekimen honen bidez, bi helburu erdietsi nahi dira, batetik informazio eta komunikazio bide bat irekitzea, udalaren eta hiriko artista zein kolektibo artistikoen artean, prekarizazio handia pairatzen duen sektore artistiko eta kultural honen profesionalizazioari laguntzeko. Bestetik kalitate artistikoa emateko premisatik abiatuta, arte mota horretarako potentziala duten hiriko espazioak hobetu eta xamurtu nahi dira. Azaroaren 20an abiatuko da Euskaraldia ariketa sozialaren 2. edizioa. Aho bizi edo belarri prest roletan parte hartuko dute 15 egunez milaka euskaltzalek. Ansoainen zabalduko da ariketa soziala erraldoia, azaroaren 19an arratsaldeko 7. Ondoren, azaroaren 20tik abenduaren 4 bitarte eginen da 2. Euskaraldia eta dena prest dute antolatzaileek. Irekiera ekitaldia debaldea izanen da eta sarrerak Ansoaingo udalaren webgunean eskura daitezke. Euskaraldiko partaideak beraien hizkuntza ohiturak aztertu eta aukeratzen duten rolaren arabera arituko dira 15 egunetan. Aurreko edizioan bezala 2 rol izango dituzte aukeran izena eman dutenek. Belarri pres, beraiei euskaraz hitz egiteko eskatzen dutenak dira belarri pres, euskara ulertzen dute eta beraiekin euskaraz aritzea nahi dute. Ulertzen duten guztiekin ez dute une oro euskaraz hitz egingo agian, baina hal eta nahi duten guztietan egingo dute. Gakoa jokaeran dago eta ez gaitasunean. Aho bizi, euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz egingo dute aho biziek. Euskaraz ulertzen ote duten ez dakienean lehen hitza beti euskaraz izango da. Mintzakideak euskaraz ulertzen badu, euskaraz jarraituko dute beti. Gakoa alden guztietan euskaraz egitea da, jokaerak definitzen du rola alegia. Euskaraldi ariketa egiten den artean, 100 dira urten Nafarroan ari guneak sortu dituzten era guztietako entitateak. Euskaraz lasai aritzeko guneak izanen dira ari guneak. Euskaraldiaren webgunean eman daiteke izena baita hainbat herritan jarriko dituzten informazio gunetan eta mugikorretarako sorturiko aplikazioetan ere. Euskaltzalen topaguneak antolatzen du Euskaraldia, Euskararen lurraldeko erakundekin elkarlanean. Nafarroko gobernuak, Euskara Bideak, Nafarroko Euskararen Institutoren bitartez, entitate horrekiko lankidetza hitzarmena du 2018tik, Nafarroan Euskaraldia antolatuz gizartean euskara erabiltzea sustatzeko. Zinema iraunkorraren zikloaren barne ikatzaren alde iluna geltokin ostiralean arratsaldeko 7. Hitzaldi performance Rodrigo Cuevas folk asaldatzailea Nafarroko museoan, zuzeneko emisioan azaroako 20 ostiralean arratsaldeko 7. Saio osoan zehar artista asturiarrak tradizioaren erabileraren inguruko bere bizi eta arte esperientzia kontatuko du, gurekin errepertorio eta eszenaratze erabat garaikidea sortzeko abiapuntu gisa. Haurtzaroaren nazioarteko egunean ehungintza tailerra egingo da Mendillorriko Zibiboxean ostiralean arratsaldeko 4etatik 6tara. Berriztuk emandako tailerra 6 eta 14 urte bitarteko adingabei zuzenduta, sortu eta egin zure maskara egin estalkia zure eskuekin gizarte bazterketa egoeran dauden adingabeen eskutik.